Arratzalde hon danoi, hasi baino gogoratu telefonoak edo mututzen. Bueno, gaurko saioa berez izango da, etorri zaigu Gorka Buruaga, bera ez informatikare da, baina, eta zizan lanean teknologian eta informatika enpresetan, baina handik irakaskuntzara pasatu da. Eta gaur egun Eibar Ermua, institutuan dabilela irakasle edo zuzendaria. Baina hortik aparte, informatikatik aparte, bere betiko zaletasuna izan da astronomia. Eta gaur egun bere lana, ez dakit nik, lanetik aparte denbora pilo bat ematen du astronomia inguruan. Batez be, eklipse. Eklipse kontu honekin, ez dakit zen, 30 itzaldi du, 25 itzaldi eman dituela. Gaur hona etorri da eta itzaldi edo ekintza bikoitza egingo dugu. Lehenengo izango da, bi taldetan banatuko gara. Erdia hemen geldituko da eta beste erdian beko pisura. Hemen eguzki eklipse inguruko informazioak emango dugu, zer diren eklipseak eta holan, eta beste aldetik, beste erdia, bera joango da eklipse benetan zuzenean ikusteko. Betaurreko batzu, realitate virtualeko betaurreko ekarri ditu, eta hoiekin, eta Lara eta Aitzolen laguntzaz, disfrutatuko duzue, ikusiko duzue eklipseak eta beste historia batzu. Hori gitxiko gara bera, ordu erdi izango da, eta orduan aldatu. Hemen zaudetenak praktikara pasatuko zarete, eta praktikatzaileak ona teoria. Eta beste aldetik, prestatu ditugu orrialde batzuk, eguzki eklipse osoaren inguruan nondik ikusteko. Zoritxarrez, ez da ondo antolatu eta ondarrutik ezin izango dugu ikusi, ez da eklipse osoa ez da hemendik ikusiko, baina bai Bilbotik eta bai Gasteiztik. Eta kasu hor mapa batzuk eta Gasteizko ordutegia. Orduan, banatuko dizugu orrialde horiek, inork aukera baldin badauka Bilbo aldera edo Gasteiz aldera edo mapak ikusita, ingurura nora zentzu dira toki egokiak edo eklipse osoa ikusteko. Eklipse partziala oso politxa da eta partziala nahiko handia danean merezi dago, baina ez dakiz ikusirik eklipse osoarekin. Eklipse osoa da esperientzia berezia. Bizitzan behin daztatzeko nahikoa da. Eta gazta izan da, behin disfrutatu da gero, ez da zail izango bigarren eta hirugarren bider saiatzea. Ez galdu, nire gomendio da, gero Gorka izango dugu hobeto, baina nire gomendio da ez galtzea aukera. Eta Bilboa Gasteiza bada ere, aprobetxatu, abuztuaren 12an, arratzaldeko 8 ardietan, eklipse oso bat ikusteko eta disfrutatzeko eta ikusteko zer gertatzen da inguruan. Eduardok esan dagoen bezala, ni txikitatik, ni oso txiki batekoa naiz, Bergarako oso txiki batekoa. 60 biztanlekoa Ubera deitzen dena, pelotari isa Eusezeaga, bertakoa. Berakin entrenatzen noan txikitan ejati gartzen, baina txikitan berakin ibiltzen nintzen. Eta nire txikitako afizioa, zan izarri begiratzea. Etxe onduan zuan nolan jardintxo bat, eta zerura asko begiratzen eban. Teukinoan suertia, Manu Arregi izeneko irakasle batekin topo ikia eta berak afizio trasladuz estan. Gero juten nintzen berakin Gasteizerut, zero Nafarrorut, ez dakiz zer da, poliki-poliki planetak ikusi, galaxiak ikusi, eta amesten, ez? Unibertso hortan eta zelako txiki isega zen, eta ego aslan txikitzen zen, eta hori pila gustatzaten, ez? Juten gara hor gizak isa unibertsotik kristonak, eta gero oso txikia gara. Eta gero oso geizki eramaten gara geure artean, eta bakarri gauz unibertsoan, dakigunez. Eta, poliki-poliki hortan jo nintzen, jakintza barneratzen. Ni iatargi taldekoa naiz, Goienako astronomia elkartekoa, eta divulgazioan ibiltzen gara herri-zerri, elkarte txikixetan, handixetan, zen erauzuan bezala, ez zukun diru askorik auzuan, eta azkenean jakintza transmititzeko eta ez dago zertan dirua erabili. Eta ez dugu sinisten jakintza dana transmititzea diruz. Guk hau debalde egiten dugu,
edo zein tokitxan, eta gero gu komunidade hori eskaintzen dugun bezala beste nunbaitetik jasotzen dugu. Ni etorri zen naiz umiekin ona Gabonetan, puzgarrixetan ibiltzera. Eta hori beste esku batzuk eta beste ordu batzuk dedikau ditue, guk disfruta bali izeteko, nire umiek disfruta bali izeteko. Orduan nik hau komunidadea eskaintzeotzat, eta gero komunidadeak niri beste nunbaitetik jasotzen dut. Eta, bueno, sasiko gaz, ez? Gauza dana kontauta, interesantiena hauxe da. Bueno, abuztuak 12an danoak izuen bezala, bolo-bolo dabilen hortik, eklipse oso bat gertauko da. Eta Eduardok esan daban bezala ikusgarrixa izango da. Oindala 100 urtetik, 100 eta piku urtetik, hemen inguruan ez da ikusi eklipse totala, Euskal Herri txik, eta 2128 arte ez da berriz gertatuko. Orduan hemengo bateron batek igual biziraungo dau 2128 arte, baina gustote gutxi izango dizela, ez? Baina, bueno, aukeri hemen bertan eukitza, pues aprobetxau daigun, bai? Bueno, eklipse hitza, hasi nintzanien honen inguruan, Greziatik dator, ekleipsis izenetik, eta abandono edo desagertze esan nahia dauka. Claro, hasiera baten guk badakigu zer gertatzen den fizikan, ezta? Ilargia eguzkiaren parean jartzen da, kasu honetan, baina lehen ez zeben horrelako gauzarik jakiten. Orduan, eurentzako zerbait gertatzen zen eta mitoekin eta lotzen zeben, bai? Eta betik lotzen dut hau gustatzen jat asko lotzia historiakin. Ze azkenean, zientzian bezala, ez gara jaio dana dakigula. Unibertsoan inguruan ez dakigu dana. Poliki-poliki hau dana josten dabil, aritzen, guk eslaboitxo bat aportatzen dugu historian, beste batek beste bat, eta jakintza holandoia osatzen, ez? Egipton egitezan bezala, orain dela milaka urte, ikusten zinuen da, zeuken ja konstelazioa marrastuta, baina horrek milaka urten behaketen ondorio da. Eta ikusi behar dugu historia be bai errespetu horrekin, ez? Momentu hortan zegoen egoerarekin be alderatu behar da. Orduan, adibidez, Txinan, pentsatzen zeben erenzuge batek, irentzi itxezebala eguzkia edo ilargia, eklipsearen arabera, bai? Eta Egipton be bai, antzerako bat, Apophis zugia zeuan, eta barra eguzkia jan egite zebala pentsatzen zeben. Eta badare efemeride batzuk, hemen jasota dauzkatenak, Txinan adibidez, 2 astronomo ez zituztenak aurreikusi eklipsea gertako zala, akabau egin zituzten. Gaur egun ez zituzten akabauko, baina, bueno. Eta ugariten, lehen eklipsia erregistrau egin zen dokumentu baten, eta jartzen zeban testuan, eguzkia eskutatu zen, eta izarrak ikusi alziren egunian. Beste olako efemeride bat da eklipsearen gudua deitzen dena. Kristo horretik, 585 urtean, guda bat egon zen, urte askotan ziar, ibilizina 2 herrialde, eta gertau zen guda honen bitartean eklipse hori, eta erabaki zeben geratzea, jainkoek erabaki zebela zerbait ezebiztela ondo egiten, eta bakeitun bat sinatu zeben. Ez dakit oine Trumpek be justo atzo eukin zeban olako gauz, baina, bueno, nirekienez eklipserik ez da gertau egun hauetan, Baina, bueno, ja joango gara alde zientifikora, Alde zientifikoak zer esaten dau. Bueno, 3 astro daukagu parte hartzen debenak, alde batetik daukagu eguzkia, ilargia eta lurra, Ilargia ez da geldik egoten, mugitzen egoten da, eta batzutan dago gertuago eta bestatutan urrinago, guretik. Eta horrek egiten dabena da, kaizpea modu batera edo bestera sortzea. Hemen ikusten dugu, urrinau baldin badago ilargia, eguzkia ikusten dugu atzetik, eta kaizpeak egiten du X bat bezala. Orduan ez da iluntasuneko kaizpe hori sortzen. Ikusten duzu bertan, eta hemen aldiz bai. Gure kasuan gertauko dana abuztuaren 12an goiko hau izango da. Eklipse mota ezberdinak daoz, partziala,
erastun itxurakoa edo osoa. Zer da hau? Partziala da, guztiz ez dau tapatzen ilargiak eguzkia, bai? Zatitxo bat bakarrek. Anularra zer da? Lehen esan duguna, urrinago dago ilargia eta ez dau guztiz estaltzen eguzkia, orduan erastuntxo bat bezala ikusten da. Eta osoa, eguzki eklipse osoa ikusten dugunean, tamaino berdina hartzen dau, distantziaren arabera, eta guztiz tapatzen dau, eta ikusten dugun, hemengo koroi hau ikusi geikea. Bai? Hemen ikusiko dugu ontsen bideotxo bat, esplikatzen da bena, klaru hau, azkenean bideo bateko beto azaltzen dago, ezta? Hemen ikusten dugu ilargi eklipse bat, jartzen danean eguzkia eta lurraren artean, ilargien artean lurra, bai? Eta atzekaldean lurraren kaizpeak ilargia tapatzen dago. Kasu hontan, hemen ikusten dugun bezala, eklipse osoa horrela gertatzen da eguzkiarena. Beste bista batetik, ikusi geike hori, anularra, partziala edo osoa. Ulertzen da, ezta? Oso bisuala da eta didaktikoa ikusten da zeitsuan. Hemen ikusten dugu plano berdinean, ekliptika deitzen dana, eguzkia eta lurra eta ilargia plano berdinean dago, baina betik ez dagoz plano berdinean. Batzutan inklinatuta dago, eta hau dantza bezala egiten dugu, gora, bera, gora, bera. Honek egiten da bena da, hemen pentsatzen dugu eklipsea egiten dela, baina berago dago. Orduan eklipsea ez dago sortzen. Horregatik ez daukagu hain sarritan bez eklipsea. Eta ni dugun momentuan, ez da Bilbon bezala oinin da bestela eklipsea justo Bilbotik pasatzen da. Ustote eurek mobidu da bestela horri jargisa, presupuestoa ondixea dauke eta baina hemen ikusten da, klaro, ez da? Eta puntu horretan batzutan bai kuadratzen dau, eta eklipsea hor sortzen da, ikusten da. Orduan, faseak, eklipsea doian bitartean, poliki-poliki, ilargisa parian jartzen da eguzkiana, eta poliki-poliki estaltzen doia. Eta estaldu baino apurtxo balenago, olako perlatxo batzuk osatzen dira, ikusiko dituzuenak, eta gero guztiz betetzen da. Eta tapa egiten dut ikusten dugu koroi hori. Eta gero poliki-poliki hasten da kentzen. Eta prozesu hori poliki-poliki pasatzen da. Ni badakit hori ze pasokoan familia guztiza, nik umia ditu dela, hasiko gaz hemen, poliki-poliki tapatzen hasiko da, beta horrekoekin, hala tapatzen da. 10 minutara ja familia osoa zarra. Prozesu hori ez da ina eskarra, poliki-poliki tapatzen doia, berrez jarriko dabe, hala, 10 minutara zarra, eta hemen dagoenean, olako bat egingo da, eta gero berrez kendu. Orduan, ez da prozesu bat askarritzen da bena lan pasau, eta listo. Poliki-poliki eta merezia bena disfrutatzea. Zergatik zein gurua gu naturan bizigazen bezala, inbiar duguna da irakurketa bat. Naturan zer da bilen pasatzen. Ze iluntzen, gaba egiten dabil momentu baten ez da bilena egun ez dana. Orduan, naturan behigarriko ditugu aldaketa ezberdina, depende nun gaozen, ia txoriek zelan reakzionatzen duten. Guk ere reakzionatzen dugu. Batzuk ingo da beste, bestatzuk txikitu ingo dia eta isilik geratuko dia, bestatzuk merezi dau begiratzea. Eta jende asko mugikorraken olan gora begira, eta igualez, bideo pila bat ditugu horren inguruan, eta mereziko dau ikustia. Eklipsea nundi pasauko da, edo kaizpia. Hemen ikusten dugu, klaro, ilargiaren kaizpia, ez da? Ikusten duzu ez, lan izango da. Eta hemen, 8:27 posizio horretan egongo da. 8:29 eta 20 hemen txe. 8:31, hortzen da, bukaeran 8:32. Eklipse osoa nundik ikusiko, 100%. Hemen ikusten ditugun, hemen Zamorako marra txuritxoa hori hau, hemen ikusten dozuena, eta hemendik.
Eta gero, hemen ertzietan oso denbora gutxi iraungo dau, eta zentruan, hemendik aldean, minutu bat eta 40 segundu ikusten duzue, bai? Orduan, ez daukanak afizio lako ondixea, esaten dago, segitxuan lehenauko reakzioa izan da, bani minutu eta 40 segundu ikusteko zerbait, behar noia, zoriara, bai? Beste batzuk aldiz bai, bai? Baina tarte honetan gertauko da, besteetan ez da, 100% izango. Diferentzia oso handia da 1,00 bat bai baldin bada. Bai, adibidez, Bergaran 189,89ko bete ingo da, ez 100. Baina ez dugu ikusiko efektu hori, kanpoan ikusten den beltz hori. Bai? Merezi dau, behintzat arrasatera jaitsi, segundu batzu bizi, edo Gasteizera jaitsi, segundu gehiago bizitzeko. Bai? Gasteizen inguruan dago laku bat, landa, Garaio parten aurreko urtean egon nintzen, ni jo nintzen ikustera, Garaion abertzelan zeban aurreko urtean, eta oso ondo ikusten da. Oin beste toki bat topo beharko, zeia 25. tokixa da esaten dutena Garaiora joateko. Orduan, danok endu bioztazue tokixa. Hainoa zube bai igual, Orduan, bueno, merezi dau ikustia, bai? Diferentzia, behitu, hau da, bai? 189 tapatuta edo 100. Efektu hau da diferentzia, hau edo hauxe, bai? 189 zain, ondarrun geratzen basate, ez dozu ikusiko horrela. Ikusiko dozu horrela, bai? Baina, bueno, daukazu hor 2118 urtean, aukera aukiko dozue, berriz ikusteko, esango zuen, geratu naiz hemen, bueno, aurrengokoan saiatu alzate, bale? Eta ikusi halko dozue, eklipsia. Bai, hemen ikuste duzue jarriotze beste prozesu bat, bai, tapatzen doian, hemen ikuste dituzue perlatxo horre bezala, koroia ikusten da, eguzkiaren koroia da berriz, perlatxoak eta tapatzen kentzen dabil, bai, eta berriz egun argi egiten da. Hau da bideo bat jarriotzutena poliki-poliki, hau da abixeran doia, bueno, ikusten duzue tapatzen doiala, hemen aurrian ikusten duguna ilargia da, bai? Eta tapatzen doia. Hemen ikusten duzue fulgurazioak, eguzkianak, hau da, estandak, hemen hau ikusten duzuen honek, dia horre bor-borro itzen da besten efektu horrek. Hemen, klaro, ikusten da, eguzki xan gainazala, bai? Bideoa aurrera ingo dugu. Hemen tapatzen doia. Zuek ondarru nola ikusiko zu eta ja posik egongo zate, ni ez. Epa, atzera. Ganetan ia ordu bete irauten dago, hori partzial horrek, ia ordu bete. Bai. Eta hemen ikusten duzu hau da efektua, bai? Eta gero hemen ikusi halko dira estandak eta berriz jun egiten da, bai? Beste bista bat jarriko dugu, hau da Chicago gertatu zen bat. Eta bideoa jartzen baina oso amerikanoa diaz, amerikanoak oso ondo bizitzen da, eta jartzen dut, eta belarrisa eta pauen bigara. Ikusten duzu hemen, zenbat jende dagoen, mugikorraken, horretarako YouTubeen bideoa jaitsi eta listo, bai? Eta igartzen da zelan iluntzen da bien. Iluntze hori da, kaizpea gaineti datorrela, bai? Kaizpea gaineti dator, eta leizter ikusiko dugu ilunduta guztiz, bai? Gero betorrekoetan hobeto ikusiko duzu bideoa, bai? Ikusi, derrepente esan geratzen den. Zue pentsau, ez dakizuela ezer honen inguruan, bai? Ikusten duzu hor ja puntu beltzor ikusten da, bai? Ez dakizuela honen inguruan, jendeak hau etzekinean fizikako eta ezer, ostras, ze da hemen pasatzen, bai? Eta harritu itxezian, eta bai Txinan, zein Egipton, bai dare registro batzuk agertzen ziela, Txinan adiez, botatzen zituzten fletxak, ez da bezelduko, baina, bueno, horra, aztezian, aberre erentzuge horrek etzeban jaten, eta Egipton zaratak aztezian, berriz bueltatzeko ra, ez da, euren jainko eguzki hori, bai? Eta hemen ikusten duzue, arraltza frigitxo moduko hori ikusgarri dena, bai?
Aurrera ingo dugu, hau gero ondo biziko duzue betaurrekotan, bai? Hau bizta hau badakizue nondi dan, ez da, espaziotik. Gaur egun badaukagula teknologia hau ikusteko, ikusiko dugu, poliki, hemen, bai? Hemen diretik, zelan dabilen, hemen dira iluntzen hasten da, eta hemen dik aizpiazikoa beti gora, bai? Hor ikusten duzue, bai? Hemen, zelako ilun, hau dana, bai? Eta beste bizta bat ikusten dana. Gero hau 3D betaurrekotan, errealitate virtualekoan ikusiko duzu. Bai, apurtxo bertigoa moten dau, baina mereziko dau hau ikustia. Bai? Bueno, hau, bai, Nortamerikako bideo bat hau da, justo notizietan, betiko estatu batuetakoak ikusten duzue, egun argi, bai, argitasunakin, hemen ikusi zenbateko tapauta dagoen, bai, hemen eta ez da toki iguala, bi toki ezberdin dira, hau da Carbondale eta hau da Indianapolisen, bai? Aizpea mugitzen doialako, bai? Bilbokoak lehenago ikusiko dute, Mallorcakoak baino, bai? Eta hemen zenbat dagoen tapatuta, eta ikusten duzu zenbateko argitasuna dagoen, bai? Hori da, ondarrotik bizizako duzuena argitasuna undixia da, bai? Ez da berdina, tapauta dagoen toki baten. Hemen ikusten duzu, iluntzen da hola, bai? Iluntzen, hemen ikusten duzu perlatxo horrek, jau Indianapolisen da, bai? Perlatxoekin tapatzen dabil, eta behitu ze efektu iten den. Bai? Ikusgarraixa. Eta hemen, eta gero berriz, hasten dana, bai? Argitzen, bai? Eta hemen ikusten duzue. Argitzuko dela pila bat, segituan. Bai? Eta ja, entrevistak eta guzti hori. Eguzki eklipsia ikusteko iradokizun batzuk, bai? Lehenengo eta behin, ikusten duzu, betaurrekoak bihar dira, bai? Betaurreko honek homologauak izan behar dira, esango dut ze datu behar dira zen, bai? Edozein eguzkitzako betaurreko ez dira bihar. Eguzki dauka potentzia bat, bai, gure biztara eragin aldabena, eta holako betaurrekuak, hemen ikusten duzu, filtro oso zehatzak dauke, bai? Argi ikusgarria 189,89 tapatzen dau, izpi ultramoreak, infrarrojoak, bai? Eta hemengo ziurtagiriak eduki behar dabe. ISO zenbaki hau eta C markatu hau, bai? Hemen inguruan erosten bauzue, seguruenik edukiko dau. Baina egia dabe bai, hortik topatzen egon gazela, naiz eta honek, euskaren ziurtagiri honek barruan eta jarrita, agian ez dira benetakuak, bai? Eta orduan, bai komeni da, erosten ditugunean, probatu. Bai, eguzkira begiratu eta bakarrik eguzkia ikusi behar dozu. Zelan ikusiko duzu eguzkia? Horrela, puntu laranja bezala, bai? Puntu honen bezala ikusiko duzu eta poliki-poliki tapatzen jungo zate. Ni horatzo txikitan, ibili nintzanean eklipseak ikusten partzialak eta hortiz erela, erabiltzen eban aitan soldiatzeko horrek be balixo da bela, baina kontuz ibiliz zer bihar dian, bai? Betorreko batzuk hartu ganorazkoak eta erabiltzia komeni da, bai? Eklipsea gertatzen dabilen bitartean, osotasunera heldu arte, betorrekok erabili behar dira. 3 minutu jarraipenean, deskantzau, jarraitu berbetan, umi esaten geldi, ez dakizar,
berriz jarri, begiratu, bai? Ez ibili denbora guztien irauten dagoen denbora guzti hori, gora begira, bai? Deskantzatzeko bistak be bai. Bai. Gero beste iradokizun bat. Claro, betikoa, ez? Eguzkia nun egongo da. Bueno, abuztuak 12 gabeko, bueno, iluntzeko 8 eta 27, 28 horri inguruan, depende nun zagozten, ze Sorian da ordu bat, Asturiasen da beste ordu bat, bai? Bueno, minutuan gauzak. Begiratu behar dozue, zer dagoen parian, bai? Zehun algara Romara, baina Vatikanua parian baldin badaukago, ez bogo ikusi behar eguzkixa, esaten da bezala, como tener una tía en Murcia, ez da? Pues ez dago askorako balixo. Igual hau. Planifikatu egin behar da. Jakin behar dozue, inguruan oso baju egongo danez eguzkia 8 eta 27 minutu horietan, libre egongo dela, bai? Nora behitu behar dugu mendebaldera, mendebaldean sartzen delako eguzkia, eta da astro bat segituen ikusten duguna, ez dela izartxo bat iparrizarra bezala abernun dagoen, ez eguzkia segituen identifikatzen dugu, ordan erresa da topatzia. Hemen jarri dotzuet, gero partekatzea gura badabe Eduardok eta informazio ezberdinak, bai? Eklipsearen inguruko datuak, hau da Euskal Herriko web orri bat jarri da bestena eskuragarri, bai? Eta informazio ezberdina ikusi geike. Ez dozu ikusten. Bueno, partekatzen dotzueten link ezberdinetan, eklipse ezberdinen datuak agertuko dira, bai? 2026koa, 27an egongo da partziala, bai? Osoa, Kadixetik ikusiko dana, eta gero anularra be bai egongo dana, bai? Hemen daukazu zelan izeko dan kaizpia munduan zelan ikusiko dan, hemen goiti doia, bai, Groenlandia, eta hortik pasatzen da, bai? Ia ikusten dozuen, hemengo alde hontan, hemen goitik, bai? Hasiko osotasuna hemendik, eta gero hemen iluntzean, holan pasatuko da, bai? Hemen daukazu zelan bidaiatuko dan kaizpiak lurran gainezalan inguruan, bai? Hemen alde bakoitzean, eta gero bertatik hainbat mapeko informazioa topagoik, bai? Pues adibidez, oporretara noia, ez dakit, Burgosen. Eta hemen Burgoseko datu ezberdinak emototzu, bai? Nun izango da osotasuna, zenbat iraungo da ban, zenbat ingo da, bai? Jarriko tondarroa, ondarroa. Bideo dakasun interneten bide hauzela, realtea. Bai? Eta hemen ikusten dozue, bai? Ez da osotasuna egongo, bai? Marra gorri honetan ez dago, eta berak esango zu ze datu. Hemen geratzen denak eta ezin dena hegoaldera joan, ikusiko da bena eguzki osoaren parte bat bakarri beteta, tapatuta, bai? Abeste guztian, ez. Adibidez, ni Burgosen hartuta daukatela, Burgosen ikusi aldo zelan izango den kaizpe hori, bai? Bestalde, hemen dago mapa de sombras jarri dutena, bai? Mapa de sombras zer da? Izenak ez den bezala, kaizpeak zelan egongo dian momentu hortan, bai? Ia kargatzen bada, Kuenkara ez gara jongo, bai? Ikusi geike adibidez, Arrasaten, bai? Ni Arrasaten jartzen badot, hemen 8 eta 30, bai? Edo 27an, ikustezu kaizpea zelan doian, bai? Ikusten dozue? Ikusi geike bidai antolatzerako orduan, kaizpia zelan mugitzen da hona, bai? Adibidez, garaiora juten bazarete, bai? Hemengo inguru hontan, dala, bai? Urtegi xan, ikusi aldozue kaizpia zelako eragina daukan, bai? Hau da, 8 eta 37 eta ondo dago, bai? Ondo dago. Ni adibidez, etortzen man naiz ona, Ustola usora, hemen dagona, pues kaizpia dago, ez da merezi horra joatea, bai? Tonek bidai antolatzeko asko laguntzen dago, bai? Alperrik jongo nez toki batetara, kaizpia baldin badago, bai?
parian daukatela. Hora honek lagundu aldau be bai, bukinetik edo zerbait nebota hartu, asteburu horretarako, edo kotxez joan behar banaiz, bai? Bukinetik nebo oso egun, ja bastante berandu gabiz. 1.000 euro eta ez dakiz zer gaba dagoz hortik. Naiz eta batzuk hartuta dauken 3 tokitxan, eta badabizten anulatzen, bai? Adibidez, hemen ikusi dozuen bezala, hemen goixan Santander inguruan eta egon nintzen aurrekoan begira, aurrekoan da atzo, bai? Eta hemen inguru hontan, bai, libratzen zeren hoteleko gelatxo batzuk, orduan, horbe posible izango da. Karo, gu dauku betiko suertia, lainotu itxen bada hemen, zer egiten dugu, ezta? Eta Euskal Herrixan beti gertatzen da, holako gauza bat gertagonean, lainua. Aurreko egunetan kriston eguraldixa, eta hostian, merezi dau honekin begiratzea. Ikusi geike ze temperatura ingo daban, o seguraldi ingo daban, aste betera begira, edo 4 egunetara begira, eta bidaia planifikatu horrekin. Eduardo, galdetu zeike bilan zen moduz da bizten? 3 minutu. Galdetu behan zen moduz da bizten. Igual luzera dezten. Nubosidad historika bai gordetzen dau. Hemen jartzen dau bai historikoki zer aldetan dagoen lainotuen fetxa hortan. Eta nun dago? Geure parte hortan. Eta hemengo parte hau da dagona diruz karuen. Eta jadana reservatuta eta libre dagona da imposible. Gau baterako. Kostaldian, laino gehien. Laino gehien kostaldian, bai. Fetxa gerturatzen jun ala, aste bete aurretik behikusi gehike. Gure bezala ibiliko da milioika jende. 10 milioi desplazamentu aurre ikusten dira Europa mailan. Orduan, Orduan, datu hauekin hemen ditugunakin, apur bat begiratu geike, planifikatu geike gure bidaia. Beste aplikazio bat oso interesgarria da Stellarium. Stellarium hau, internetekoa, oso erabilgarria da, ikusteko nun egongo dan eguzkia. Nik adibidez, data bat jartzen dutzat hemen, abuztuaren 12, ez da ikusten. Oin ikusten da, ez da? Stellarium hause, jarriko dutzuten hor eskuragarri bebai, oso erabilgarria da, nik astronomiarako betik erabiltzen dut, gau baten zer ikusiko da. Eta onerako bebai, astronomiarako, zerbait astronomikoa da be ikusi neike. Hemen, gerturatzen banaiz, ja ikusten dut, ze alturatan dagoen, horizontean, hau da ondarruko alturan ikusitza, oso baju dao, eta eklipsea zelan ikusiko dan aurrekusi neike hemen. Hemen juten dela denbora aurreratzen, ikusten duzu eguzkia jaisten doiala, jaisten doiala, hemen ez da iluntzen guztiz, baina ikusi zeike ze alturatan dagoen. Eklipsea gertatuko da momentu hori oso baju egongo da. Hemen ikusten duzu ekialdea, mendebalderutz. Mendebaldean. Orduan, hori kontuz ibili behar da. Zelan behian? Oso lento duz, baina... Aldatuko dugu. Gorkak abizatu hau, kontuz eguzkiarekin. Ezin da begiz begiratu. Eta ere gitxiago prismatikokin edo zentramankuruaz. Eguzkia begiratzeko osoa izan arte betaurrekoekin.
Ondarro ez dut uste sartzen dutenik, baina igual gure horren bitartez bihartuko dizugu Amazon elbide bat nahi dabena erosteko. Prezioak aldatzen ari dira. Oain dela hilabete bat ziren euro bat edo bitxiago. Betorreko bakoitzak bain ja uste dute 2 euro inguruan dantzela. Baina, aukera egiko duzue, betorreko homologatuak horrekin eta espero horrekin. Bergaran eroskin 2 euro terdian jada oso hartak izar. Egoko diez. Umia ginenean erabiltzen genuen disketeak, edo kristal ketuta eta bat. Pekatu mortal. Bakarrik, betorrekoak edo soldadura kristalak 12, bitxienez 12koak. Horiek gazpiratzeko dira. Baina, honena, betorrekoak. Bai. Eta gero lupa modukoak eta olakoak ez zer, daumiei eta ez laga. Kristalak eta ez. Televisión españolan ikusten horreko krono bat edo, eta agertzen da neska bat edo persona bat, prismatiko edo teleskop batera begiratzen da, zuzentzea. Hori ezin da. Hori, suertez, lehenengo begia baino lehenengo teleskopio edo prismatiko gizoratuko dira. Baina, pizkatu nahi, prismatiko gizoratu eta gehiago begia. Ezin da. Bade, parkatu. Lasai. Galderaek edo? Galdera bateko zerbait nahi da, kase. Ez, ulertu da. Ondo, ez da? Bale, momentu bat, joan bezbera, eta eurek atraten dira. Vale.